Orixeren obrarekin hasteko, Euskaldunak poema marduletik aldatutako artoaren nekea olerkiko hainbat ahapaldi irakurriko dizkigu, gure errezitalariak. Horretan hasi aurretik ordea, Euskaldunak poemari buruz pare bat kontu aipatu nahi dizkizuet. Gerra aurreko euskaltzale asko uste zuen, Euskal Herriak poema epiko nazionala behartzuela, epopeia bat. Europako beste lurralde batzuek zeukatena bezalakoa, Euskaldunon gogoan mendeetan izango genuena. Horixek ordea, epopeia kontuak alde batera utzita, Euskal Herritarrak ziren bezalakoak agertzen ditu. Erositako aldetik behin ere ez irabazirik. Behi aratxeek egin dirua zatitu behar erditik. Ahapaldien egituraren aldetik ere, herritarren arlora jotzen du, eta herri bertsoak egiten ditu. Herritarrek kantatzeko modukuak, bertso biribilak, betikoak, herritarren gustukoak. Euskarak biziki kezkatzen du horixe, izan ere guztien euskararik ez zegoen garai hartan. Nola egin orduan denek ulertzeko moduko poema handi bat? Horixek euskalki guztiak hartu zituen kontuan eta handik eta hemendik hartutako esamoldeekin josi zuen euskaldunak. Euskara batuaren aitzindaria izan zela esan daiteke. Orain bai, eman diezaiogun sarrera gure errezitalariari. Entzun zazue arretaz artoaren nekea olerkitik zuentzat moldatu ditugun ahapaldiak. Arto lanaren nekea entzuten hasi zaitea. Babekin batera hori izan ohi da gure bazkari legea. Horrek hiltzen du Euskal Herriko nekazarien gosea. Taloa talo burdinara, babak eltzera noiz dira, jaten hasita egosi gabe, urte guztirako balira, ukuilukoak egon beharko maizaski pentsu erdira. Erositako aldetik behin ere ez irabazirik, behi aratxeek egin dirua zatitu behar erditik. Erostetxean, alere, ez balu gelditu behar osorik. Laiez irautzen da lurra, ereiten harto apurra. Bele, zozo eta izkinakoek handute moko lapurra. Ezagun dute mugan dagoen mozorroaren gezurra. Han hemenka soil da arloa, jaio gaberik hartoa. Babarrun gorriz, utxak ornitzen amonak badu gogoa. Lupekoentzat, aletan behintzat, ez da janari goxoa. Ostotan badu eskea, naiz iguin duten alea. Beste belarki denak utzita, honetara dator barea. Gizonarentzat, eltzeetarako badizu nonbait atxea. Artoak badakar indarra, alboan bizkor belarra. Muri eta lapaitz orde balekar, azaleko sapelarra. Zurtoina mardul erroa barne, edatu beza aztaparra.